Egunon, ongi etorri berriro ere. Gaur bigarren eguna, eta lehen hitzlari hemen dugu Amelia Barkin, Amelia Mondragon Unibertsitateko UESiko irakaslea da. Ezagunak ditugu, bere artikulu ugari, bere blogean argitaratzen dituenak besteak beste, kulturaniztasunaren inguruan, generoaren inguruan, eta sarritan, gertaera jakina gertatzen dienean, eta denon ahotan dabiltzan gai korapilatxo horien inguruan, sarritan idatzi izan du, eta argitxo batzuk, eta idea eder batzuk ere bota ere bai. Gasteizen bizi da, eta baita ere Gasteizko Alde Zaharreko eskola publikoaren euskalduntze prozesuetan eta horrelakotan buru belarri ibilitakoa da. Eta gaur esplikatuko digu, nik uste dut pixka bat akademiatik, baina praktikatik ere bai, eskuartean dugun gai gurutzatu hau nola askatzen dugun. Egunon denoi, entzuten da? Bai, eskerrik asko Lorea, oso pozik nago hemen egoteaz, eskerrik asko gonbidapenarengatik, atzo entzun nituen hainbat gauza, hainbat ideia oso sugerente gertatu zitzaizkidan. Nik, begira, nire PowerPointa hartuko dut, laburra da, baina, hemen dago. Euskara, generoa, jatorria eta klasea, gurutzatzen diren lekua. Loreak hau aipatu zidanean, telefonoz, zera pentsatu nuen, eskola da. Karo, non gurutzatzen dira elementu hauek guztiak eskola ez bada, ezta? Atzo ikusi nuen hainbat lekutan ere gurutzatzen direla, baina... Eta orain proposatu dizkizuet ideia batzuk, gogoeta batzuk, gai batzuen inguruan galderak baino ez dauzkat, esango ditut evidenteak diren gauza batzuk, baina nik uste dut esan behar direla. Eta beste batzuk, agian apur bat deserosoak izango direla, badakit, baina atzo hemen entzun nuen horretarako baimena genuela, gauza apur bat deserosoak ere esateko, eta aber zer ateratzen zaigun, ezta? Begira, nik esango nuke, hitz gako horiek jardunaldi honen tituluan agertzen diren lau hitzak direla eskolak jasotzen dituen enkarguak. Hainbat enkargu jasotzen ditu eskolak, ezta? Berdintasuna lantzea, euskera lantzea, kulturartekotasuna lantzea, klasea ez, gero hitz egingo dugu honetaz. Orduan, hau nabaritzen da, horrela ikusten dugu guk, ziurazki, hauek direla eskolak dauzkan enkarguak, ezta? Baina, bestalde badakigu, hezkuntza administrazioarentzat ere badirela enkarguak. Eta planak egiten dira 3 gai hauen inguruan, planak berdintasunaren inguruan zenbat plan, euskararen inguruan zenbat plan, kulturartekotasunaren inguruan, zera ibilbide laburragoa da, azkeneko 10 urteetan egin dira planak, 4. gaudeia da, eta formazioa ematen zaie irakasleei gai hauen inguruan. Dakigu aldi berean, enkargu horiek jasotzen dituela eskolak, baina gizartea oraindik ez da, ez berdinzalea, ez euskalduna, ez kulturartekoa, ez da. Eskolari eskatzen diogu guri laguntzeko, hortzimuga hauetara hurbiltzen. Eta ulertzen dugu eskola dela hau guztia lortzeko tresna. Horrela ikusten dugu. Eta ze gertatzen ari zaigu? Laguntzen ari dela, baina ez da gertatzen ari espero genuena arlo hauetan. Edo behintzat ez da gertatzen ari espero genuen bezain azkar. Hau botatzen dut, zuen inpresio ere bada. Euskararen inguruan zenbat esperantza genituen eskolan, eskolak egin behar zuen lanean.
Eta, bueno, atzoko berriak gozaldu genituen, zera erabileraren inguruan, ez? Berdintasuna, 40 urte pasatu dira, eskola mistoa sortu zenetik, eta ziurazki batzuk uste genuen, gauza batzuk, arinago gertatuko zirela, ez da? Nola, batzutan, hau galdetzen diogu gure buruari, nola ez gara gizartean haratago heldu, hezkuntza sistema implikatuta baldin badago, ez? Helburu horietan, nola da posible gure gazteek horrela jokatzea herriko festetan edo esaten dituzten gauzak inkestetan, eskola ere implikatuta baldin badago, ez da? Eta hau ere esan behar dut, badakigu, eskolak potentzialidade handia daukala, potentzialidade hori nire ustez erabat ustiatu gabe dago, nik uste dut hobeto egin dezakegula eskolatik, arlo guzti hauetan. Baina, karo, eskolatik kanpo gertatzen denaren indarra oso handia da, eta hau evidentea da, ez da? Adibide, zume bat jarriko dut, zumea bezain grafikoa, ez da? Telebistakate kontsumituenak gure gazten artean Telecinco, Klan eta Boin baldin badira, eta umeek pasatzen dituzte ordu batzuk telebistaren aurrean 12 urte bete arte, eta gero ere bai, horrek ondorioak dauzka, nik esandako arlo guztietan, ez tituluan agertzen diren arlo guztietan, euskeran, generoan, kulturartekotasunean, klasean, bai. Claro, galdera da, aldi berean zematen ari dira ETB 2an, ETB 3an, ez? Hor daukagu galdera bat. Bueno, eta espero da eskolak 2 mailatan lan egitea. Alderdi horiek kudeatzea bertan, ze badakigu eskola dela anistasunaren lekua eta dela parekotasun ezaren lekua ere bai, ez? Desberdinkerien lekua. Hori guztia kudeatu behar da eskolan, eta aldi berean ikasleak prestatu behar ditu bizitzarako. Alegia, espero dugu, eskolak prestatuko dituela mundu justuago baten alde jokatzeko. Ziurazki hori ere badago. Orduan, kulturartekotasuna ez da bakarrik, ez dakit, kurtso erdian etorri den 8 urteko ume bat gaztelaniaz eta euskeraz ez dakiena hori kudeatzea, pertsona horri erantzun ematea, aldi berean, da kompetentzia multzo bat mundu anitz batean, kultura anitz batean bizitzeko, eta hori eskolak, herrimintak eskolak eskaintzen ditu edo hori eskatzen diogu eskolari, ezta? Baina, bueno, hemen ere betikoa ez, enkarguak egitea oso estimagarria da, baina askotan esaten denez, eskolak bakarrik ezin du. Eta, hor daude anistasun horiek, eta horretarako noski, ingurunean dauden anistasun horiek, eskolan presente egotea desiragarria da. Eta esaten badugu generoa noski, neskak eta mutilak, eta esaten badugu kulturartekotasuna, noski ingurunean dauden pertsonak eta ez bakarrik hauek edo besteak, ez? Eta hori ere batzutan zalantzan jarri behar da, ez dela gertatzen ari. Edo klasea, ingurunean dauden klaseak, egotea presente eskolan. Joango naiz orain, zuen baimenarekin, dimentsio batzuk gurutzatzen, ez da? Generoa eta jatorria eskolan. Eta, zera hemen, estatus kanpotik etorritako immigrazioak holan sendo 15 urte dauzka. Lehenago ere zeto zen, beste herrialde batzuetatik, estatus kanpotik pertsonak, baina 15 urte hauetan guk badakigu ze dimentsio handia izan duen fenomeno honek, ezta? Eta, hor daude kezkak, erronkak, batzutan mesfidantzak, eta haietako bat izan da generoarena. Ea zuei iruditzen zaizuen, nik esango nuke, autoktonon pertzepzio bat, pertzepzio zabaldu bat dela, etorri diren
pertsona batzuk matxistak direla, gu baino matxistagoak, horrela esaten da, igual entzun duzu, hortik zehar. Eta batzutan eskolan ere hori detektatzen da, ez? Nik esango nuke, Izotzmendiaren punta dela zapiaren gaia, ez? Eta ez da oso, ez da askotan gertatzen zorionez, baina noizan bintak agertzen da gai hori. Neska bati eskola horretan debekatu diote sarrera zapia eramateagatik. Eta orduan hori bat dator daukagun pertzepzio horrekin. Orain ez dut sakonduko. Esango dut, ez dago astirik, baina bai esango dut gogoeta bat, proposatuko dizuet, eta da, esan bezala, eskola mistoak 40 urte dituela, noski urratsak eman direla, baina ziurazki kontziente gara asko falta dela oraindik, adibideren bat, oraindik 40 urte hori pasatu ondoren ikastetxe askotan patio da futbol zelaia, eta patio handia bada dira 2 futbol zelai edo 3. Hori gaur gertatzen ari da, leku batzuetan orain egiten ari dira diagnostikoak, orain gai honen inguruan ea nola gabiltzan, ari dira orain egiten sentsibilizazio saioak, eta oso ondo dakizan nik ematen ditut batzuk, oso gustora ematen ditut, baina begiran bestalde non gauden, sentsibilizazio saioak ematen, ez? Bueno, alde batetik posten naiz, beste batetik horrek eskatzen nago, ezta? Bueno, eta nik esango nuke hau, berdintasunaren eta genero bortizkeriaren kontrako diskurtsoak oso edatuta daudela hezkuntza sisteman. Gero, aska egiten badugu, abertze ulertzen dugun berdintasunaren izenean edo genero bortizkeriaren izenean, baina irakasleok igortzen dugu diskurtso hau. Niri ez zait gaizki iruditzen, hau partekatzea diskurtso moduan, gero esaten dute, aber nola ulertzen du, gero praktikak nolakoak diren, eta baina begira, nik esango nuke anistasunaren gaia, askatasunaren gaia, ez da heldu eskolara, ez da diskurtso moduan ere. Ez dakit, esango dizuet, niri eskidetzaren definizioa gustatzen zait, Alicia Millaresek egin zuen, eta berak esaten zuen, ezagutza, gaitasun, jarrera, balio eta joera multzo bat garatzea, etorkizuneko helduei lagunduko diena, ideologia arau eta estereotipo sexualek determinatutako rolak ez jarraitzen. Nik galdetuko nukea eskolak laguntzen duen, hau den eskolak egiten duena. Eta, klaro, binarismoa gainditzen, hetero araua gainditzen, egingo du hau eskolek egingo dute hau momentu honetan, garatuta daukate behintzat diskurtso hau. Adibide bat jarriko dut, ez dakit, egun hauetan ikusten ari gara nola gai hori umea, gazteak eta transexualitatea ari den ikusgarritasuna irabazten, baina aldi berean iruditzen zaigu ez duela laguntzen binarismoa eta hetero araua gainditzen. Iruditzen zaigu diskurtsoak generoaren eraikuntza eta binarismoa ez dela zalantzan jartzen. Orain, zabaltzen ari den ikuspegi horrekin hemen. Bueno, LGTBI dimentsioa ez dago presente eskolan. Ez dago presente. Eta orain ez dakit adibideri jarri aldudan, ze bestela joango zai denbora, baina, irakasle galdetzen diet, posible da eskola honetan 10 urte pasatzea eta erabiltzen dituzuen materialetan ez agertzea genero bereko bikote bat? Posible izango da, eta esaten dute baietz. Adibidez. Bueno, hau genuen panorama torkinak etorri baino lehen, eta hau da daukaguna, ez?
Baina orain, begira ze gertatu den, beste pertsona batzuk etorri direla, beste patriarkatu batzuetan sortutako pertsonak, hasitako pertsonak, eta ez dute patriarkatu hori etzen utzi, ekarri dute haiekin. Eta momentu honetan, bizi dira patriarkatu batzuk elkarrekin. Asko daukate aman komunean, komunean asko partekatzen dute, baina dana ez. Gauza bat, ezaugarri batzuk ez dituzte partekatzen, eta horiek oso ikusgarriak dira. Oso ikusgarriak dira. Partekatzen ez dituzten alderdiak, ezta? Eta orduan, batzutan talka egiten dut ezaugarri horiek. Eta nik esango nuke emakumeen gorputzak direla patriarkatuen arteko bagudu zelaia, ez? Liburu bat, gomendatzera nator orain, hau, Nayat El Hatzmi igual irakurri duzuela, hija extranjera. Hemen ikusten ari da oso ondo, nola gertatzen den hau, ez? Hau da, neska bat Katalunian hasi dena, jatorri bere berra daukana, eta hor daude jatorrizko taldearen exigentziak amaren bidez transmititzen direnak, eta bertako, Kataluniako gizartearen exigentziak, ezta? Eta bera batzutan, bera da hori ez, gerra horren zelaia, ez? Bueno, eta begira zer gertatzen ari zaigun, ezta? Batzutan, esaten dut, besteen patriarkatua oso ondo ikusten da, autoktonoentzat. Begira hauek zer egiten duten, hori oso matxista da, eta zapia aipatu dut, eta batzutan ideia da, ezke emakume honi ikusten zaio patriarkatua. Emakumea utzi behar da kanpoan, nola etorriko da horrela jantzita eskolara, ikusten zaio. Ez gara konturatzen, klaro, beste denoi ikusten zaigula, ziurazki, baina guri ikusten zaiguna horretaz ez gara jabetzen, ikusten du ezaugarri diferentzialak, ez? Guri ez zaigu patriarkatua ikusten, beste ikusten zaie. Bueno, klaro, horrelako pertzepzioek laguntzen dute autopertzepzioa hobetzen, ez? Besteek egiten badute horren komatxoen artean, horren gaizki izango guk hobeto egiten dugulako. Horrek albidetzen digu gure buruaren irudi positiboa erreforzatzen edo, ez? Bueno, bale. Nik alere, pentsatzen dute, patriarkatua elementu hauek landu behar dira eskolan, denon patriarkatuak pentsatzen dut, hemen dago beste galdera bat, ni bezalako emakumeok, feminista txuria, klase ertainekoa, gu bezalakoek zilegitasunik, aukerarik daukagun, besteen patriarkatu ez hitz egiteko, edo privilegio hoietatik abiatuta, ez genuke hitz egin beharko, beste batzuk haiek hitz egin beharko zuten. Hau izan daiteke agian, maien gururako galdera gai bat. Nik uste dut nabaritzen zaidala, nagoela denetaz hitz egitearen alde. Denetaz hitz egitearen alde. Orain hau ezin dut garatu, baina, bueno, beste zerbait, bestela, a ber, jatorria eta euskera. Estatuz kanpoko immigrazioa erronka da argi eta garbi, euskararen biderako, ez da? Eta kezkak piztu ziren, nik uste dut jakin izan dugula, diskurtso eraikitzaile bat sortzen gai honen inguruan. Eta euskal komunikabideek oso lan ederra egin dutela zentzu honetan. Erreportajeak, elkarrizketak, askotan modu eraikitzailean, ez? Eta diskurtso hori, azken 15 urteotan garatu den diskurtsoa, nik uste dut oso lagungarria izan dela. Baina, hor dator, bigarren galdera hau, ezta? Euskara identitate ikurmoduan duten ikastetxeak ari dira erronka hori bere egiten
familia etorkinen seme-alaben euskalduntzea erronka hori bere egiten? Zeintzuk ikastetzeari dire esaten, etorri gure ikastetxera euskalduntzera? Bueno, horiek ez bestek, denok dakigu ziurazki hauek direla nahi ez diren ikasleak. Hainbat arrazoirengatik, etortzen direnean premia espezifiko batzuk dituztelako, desberdinak, batzutan luze, batzutan labur, eta horrek ez suposatzen du baliabideak behar direla, ematen ez direnak, formazioa, hauek dira, nahi ez diren ikasleak, ezta? Eta gero, klaro, gure gizartean dagoen aporofobia, klasismoa nahi badugu, ez dezagun ahaztu, ez? Bueno, eskola segregazioaz hitz egiten ari da gaur egun, aurten jarri diogu izena honi. Baina izena asmatuta zegoen eta Katalunian erabiltzen ari dira aspaldidanik, azkeneko 10 urtetan gutxienez. Eta guk detektatuta genuen, hori eskola batzuetan daudela etorkinak eta beste batzuetan ez dago bat ere ez. Eta elkarren ondoan daude eskolak batzutan, ez? Orduan, hemen zerbait gertatzen ari da eta honek hitz egiten du gure gizarteaz. Eta, karo, hemen esan behar da eskola publikoaren eta itunpekoaren arteko desoreka nabarmena dela eta publikoa jasotzen dituela ikasle pobre eta atzerritar jatorriko gehienak. Naiz eta zaren barruan desberdintasunak badauden ikastetxeen artean publikoetan zein itunpekoetan. Zare itunpekoaren barruan, bestalde, ikastetxe kristauak dira, ez denak, baina hauek dira ikasle gehiago hartzen dituzten eskolak, eta ikastolak dira gutxiago hartzen dituztenak, ez denak. Bueno, segregazioaren ondorioak dauzka ezagunak dira, gizarte kohesioari begira, eta gainera ikasle horien emaitzei begira, ikastetxe segregatuetan, emaitzak, lortze dituzten emaitz akademikoak bajuagoa dira, ezta? Eta, baina hori da daukagun, detektatuta dago hau duela 15 urte, detektatua, salatua, zalantzan jarria, baina gure administrazioek ez diote irtenbiderik bilatu edo ez da saiatu, ez? Non daude ikasle horiek, familia etorkinen ikasleak non daude? Begira, erdia, ikasleen erdia dago D ereduan. Batez ere eskola publikoan, D ereduko eskolari da, familia etorkinen seme-alabak euskalduntzen momentu honetan, ez? Eta badakizue non hartu dituzten ondo ikasle hauek, horren ondo etorriak ez diren ikasle hauek, A ereduko eskola publikoetan, edo A eta B ereduko eskola kristauetan, argi dago zergatik, langairi gabe gelditzen ari ziren eskolak dira, eta bapandean, etorri dira hauek, eta han ongi etorriak dira, ez da? Baina, karo, hor daukagu lehengo galdera, euskara identitate ikur moduan duten ikastetxeak, ari dira erronka hau bere egiten, ez? Bueno, klaro, zer esango dut hemen, kuotak, ez? Kotak, da gaitzegakoa, ikastetxe batzuetan kotak ordaindu behar dira, eta horrek, esan nahi du, geruza oso bat kanpoan gelditzen dela. Pobreak eskola horretatik kanpo gelditzen direla, ezta? Eta hor dago sailkapen ekonomiko argia, hor dago finantziazioaren gaia, orain ezin dut horretaz hitz egin, ez? Eta guraso batzuk oso gustora ordaintzen dute kuota, horrek bermatzen duelako klase babesa, ez? Hor nire klasekoekin elkartuko naizela, ez? Esango dut gauza desatze egin bat ziurazki, eta, hau, ondorioak. Nik pentsatzen dut etorkinei batzutan trampa egiten diegula, trampa. Nola bideratzen ari gara
etorkinen seme-alabak, EAN, claro, Nafarroako kasua, bueno, Nafarroan, ume etorkinen artean, 1,8 joaten da D eredura, beste guztiak G eredura, orduan, apur bat desberdina da ez, baina EAN esango nuke trampa egiten diegula. Eta bideratzen ari gara, autoktono gehienok aukeratuko ez genituzken eskoletara. Eta horrek ondorioak dauzka, epe erdira, epe luzera. Eta gero, bueno, nola saltzen dugu ikastetxe batzuetan etorkinik ez hartzea, ez egotea presente, ez? Sentitzen dugu, bueno, gure ikastetxea arnazgune bat da. Hemen, klaro, beste batzu baldin badatoz eta badire euskaltzaleak ez badaukate jarrera honik edo jarrera ez dakit nolakoa euskararekin, hau zaindu behar dugu, ez da? Claro, nire galdera da, ea batzutan ez dugun euskara uosina ere egiten, euskara garbik eta existitzen alden. Alegia, euskararen defentsaren izenean jatorri aniztasuna arbuiatzen da eta nire klase sozialekoekin elkartzeko estrategia bihurtzen da. Bueno, galdera hauek deserosoak dira, baina nik uste dut presente egon behar direla. Bueno, oraindik 5 minutu edo ja ez, Lorea. Ai, zenbat gauza neuzkan esateko. Bai, oraindik bai. 7, 8, vale. Bueno, hau da el roto, ¿es? Recuerda que para tu futuro lo importante no es lo que aprendas, sino al lado de quien te sientas. Hau, nik uste du familia batzuk horren ondo ez dakite azaltzen, baina, a ver, presente dagoela, ez da? Bueno, klasea, jatorri euskera, Izeka duela 8 urte inorketzekien zer zen. Orain, indize sozioekonomiko eta kulturala. Eta, klaro, ebaluazio diagnostikoetan hau neurtzen da, eta esaten du, eskola honek edo gela honek, dauka indize hau, eta horretarako galdetzen zaiomei zenbat liburu dauden etxean, gurasoen sarrera ekonomikoak, baliabide kulturalak, eta orduan ikusten da, ez? Bueno, elementu oso potentea da, ze horretan oinarritzen da ikasleen ikasketen emaitza, ez? Aurre ikusten da. Izek Ibeik esaten du horrela. Ikasleen maila edo estatus ekonomikoaren, sozialaren eta kulturalaren adierazleek korrelazio estatistikoa izaten dute ebaluazioaren emaitzekiko. Ebaluazioan nolako emaitzak izango dituen aurrek ikusi daitezke. Orduan begira, lotura dago, familiaren egoera sozioekonomikoa eta umearen emaitza akademikoen artean. Zergatik gertatzen den hori oso interesgarria da, baina orain ezin dut sartu, ez? Baina atzerritar gehienak hor kokatu behar ditugu. Izek bajuko ikasleak familiak dira. Bueno, ez dirudi eta ezberdintasun ekonomikoak laster desagertuko direnik, ez, atzo berrian esaten zuen egunkariak. Soldata izan arren langileen 17% benetako pobrezian daudela ohartarazi du Kontseilu Ekonomiko eta Sozialak. 17% hemen. Bueno, ez dirudi, eta gainera, Foesak esaten duen bezala, pobrezia eredatzen da, eta haurtzaroan pobreak diren 10 umetatik 8 jarraituko dute pobreak izaten helduaroan. Eta honetan ere ezin da sartu, ez? Baina, bueno, nola, klaro, hau kudeatu behar da eskolan. Baina, eta eskolan eta eskolaz kanpo, begira zertaz konturatzen ari garen, aisialdia dela, klase arrakala, amildegia handitzeko momentua, ez? Zer egiten duten gure umeek aisialdian, eskola kirola praktikatzeak zenbat balio du? Bueno, pues horrekin geruza oso bat kanpoan gelditzen da. Beste batzu joaten dira, pianora eta ingelesera, taka, eta horrek ondorioak dauzka gero eskolan, emaitzetan, zer egiten dute umeek
udan, ez, summer gap deitzen den hori, ez, oso gogorra dena, desabantailan dauden umeentzat. Bueno, horiek dira gure erronkak, ez, momentu honetan, baina ez dakite fokua horretan daukagun jarrita. Izan ere nik esango nuke, klasea ez dela enkargu bat, eskola jasotzen duen enkargu bat. Nik esango nuke desparekotasunik naturalizatuena dela, onartuena, pobreak, aberatzak, kapitalismoa, hau da, dagoena, eta klaro, batzuk aldute beste batzuk ez, hori ez dugu zalantzan jartzen. Ez dugu zalantzan jartzen, ez da eskolan ere ez da. Beraz, nik izango nuke batzutan klase itxutasunaz hitz egin behar dugula. Lehen batzutan genero itxutasunaz hitz egiten den bezala, ez? Oharkabe pasatzen zaigu begi aurrean daukaguna, ezta? Eta natural moduan, ez? Kapitalismoa gaur eguneko bere fase basati honetan turbokapitalismoa ez da zalantzan jartzen. Nola lantzen duten eskolek erronka, klasearen erronka, orain ezin dut hitz egin horretaz, baina gero galdetzen badidazue gauza pare bat esango dut, behar diren ordenagailuez, behar den wifiare buruz, ea nork ordaindu alduen hori guztia eta nola konpontzen den hori ordaindu ezin duena, ez? Ea noraino irakasleo garen kontziente hau dela supergai bat, ez? Desabantaila ekonomikoa, ez? Bueno, a ber, hau esan behar dut eta ja bukatzen dut, kepena. Bueno, eskola alternatiboak, sortzen ari dira eskola alternatibo pilo bat, ez? Momentu honetan, bai ala ez, loratzen ari dira, eta kezka, ez? Non jartzen duten fokua eskola alternatiboek? Ingurune naturalean, bai? Dimentsio individualean, autoestima, autonomia, parkatu exageratzea, ez? Eta dimentsio soziala, non gelditzen da dimentsio sozial, eta ez bakarrik hemen gauden familia gara dimentsio sozial eskola honetan, ez? Eskola alternatiboak eta euskera. Auto horren izenean, batzuk esaten dute, ez, euskera ez dugu lantzen, ze umeak ez dira euskaldunak. Eta, klaro, haien beharra ez denez, ez da, barrutik ateratzen den behar bat, eta umeen beharrak eta erritmoak, errespetatu behar direnez, bueno, beste zerbait bukatu zaitera bat. Bueno, utziko dut hemen, gero, hau, jarriko dut, bakarriz esateko honetaz ere hitz egin nahi nuela eta ezin dut. Norberaren identitatea versus jarduera, nire diskurtsoa versus nire jarduera, esatea, egitea. Ze garrantzi ematen diogun batzutan identitateari, eta ez horren beste egiteari, ezta? Hor, Jokin Azpiazuk bere liburuan, maskulinidades eta feminismo liburuan, esaten du, maskulinidade hegemonikoa, badakigu zer den, ezta? Badira gizon horiek, asko agintzen dutenak, bortitzak, eta, klaro, hori arbuiatzen dugu, baina ezke hori ez da maskulinitate hegemonikoa. Hori ez da hegemonikoa gure gizartean hegemonikoa da tipo jator bat, esaten duena, emakumeak errespetatzen dituela, baina gero bere poderea ez duena, hori da hegemonikoa gure gizartean. Orduan, identitate hori garatzea, nien naz gizon maskulinitate hegemonikoa garraiatzen duen gizona, zer ez egiten zaigun, ez da? Horrekin konparatuta. Klaro, arrazismoa Marine Le Penekin konparatzen badut eta klasismoa, ez dakit, ez egidazu klasista bat, bueno, horrekin konparatuta, nik ez daukat autoanalizirik egiteko beharrik, ez? Ze urrun nagoen ni horretaz guzti. Bueno, horrela utziko dut zeia, bukatu zait denbora aspaldi. Eta, ez da, Bueno, denboraren diktadura. Honekin zerbait egiten ikasi beharko dugu, baina ez dakit, nola. Bueno, modu guztiz jakin dezazuen datzuen esan, baina bi egun hauetako ponentzia guztiak eta
urriko jakin aldizkarian bilduko dira, beraz, edukiko dugu plazerra Amelia irakurtzeko. Eta orain, Petra Elser. Bueno, Petra Esler alemaniarra da, euskalduna eta euskal herritarra. Ibilbide luzea du leku batean eta bestean, behar bada ezagutuko duzue edo ibili izan dela leku diferentetan, euskarari lotua, ia beti bentsat, adibidez, Joseba Sarriunandiaren lagun izoztua, alemanera itzuli zuen, orain dela 10 urte. Eta, une honetan, banaiz bagara elkarteko zuzendaria da, bai? Eta elkarte honek, elkarte interesgarri bada, eta helburua du Euskal Herrira datozen pertsonak euskarara hurbilarazi, euskararen lehen zantzuak eta lehen hitzak eta moldatzeko moduko lehen bidetxo bat egitea, eta horrekin lotuta lan mundura bideratzea. Orduan pixka bat lotzen ditu etorkinak euskara lan mundua, ez? Seguraski gurera datozenak bizi baten bila, lan baten bila, behar horretatik erantzuten dio Petrak eta bere elkarteak, behar hori erantzuten dio, gauza gehiago erantziz behar hori, eta besteak beste euskararekin uztartuz. Eskerrik asko Lorea, eskerrik asko gonbidatzeagatik. Azteko aurkeztuko dizuet pixkat nire ibilbidea eta nundik natorren. Hor daukazu nire iria, Frankfurt da, Frankfurt am Main, Alemanian. Eta hor ikusten den albistea da, Frankfurten, da duela 2 asteko albistea, edo Frankfurten gaur egun biztanleen 150 dauka jatorri atzerritar. Eta dun hortik ikusten da pixkat nolako iria den, eta ni txikian edo gazte nintzenean iria zaukan 125 atzerritar jatorria duen biztanleak. Orduan, ni txikitatik ezagutu nun beti nire inguruan, bai nire eskolan, nire auzoan eta kalean, ezagutu dut jatorri ezberdinetako pertsonak eta hizkuntza ezberdinak. Niretzat nahiko gai arrunta zan, pertsona horiekin elkar bizitzeko, eta nahiko gai arrunta zan, eta arrunta da nik hitz egiten dudan hizkuntza guztiz menperatzen ez duen pertsonekin elkartzea eta elkar bizitzea. Eta hori igual baldintzatu du nolabait gaur egun egiten dudan lana, baina hori agian ere baldintzatzen du, usut hemen aleman euskaldun komunitatea nahiko handia da, ez naiz ni bakarrik, eta hori igual parte batetik hortik dator, baina igual beste parte batetik ere dator Alemania haustura bat dauka ber historian, eta oso haustura handia garantzitsua da holokaustoa eta Bigarren Munduko Gerra. Eta usut hortik ere dator nolabait nortasun hausturan, edo nortasun hausturatik dator ez jende guztietan noski, baina jende askontzat dator beste motako, umeltasuna edo beste motako irekietasuna, beste hiztunak edo beste jatorriko pertsonak ulertzeko. Hori abiapuntutzat. Gero,
nola pasatzen dut, hemen hori? Irati? Hola. Listo. Ah, ya está. Bai. Bueno, hala ere lotura handi daukat ere nire herri eta hiriko tradizioekin eta ohiturekin. Pixkat bitxikeria bezala, justo Frankfurten eta Frankfurteko inguruan ere egiten da sagardoa, hori beste inun ez, Alemanian bakarrik gurean, eta sagardotegiak daude, eta nik hori ere beti gustora neukan, eta alako antzeko ohiturakin nago oso lotuta, eta Alemaniara juten naiz zenean, eta horiek dira gauzak faltatzen zaizkidanak, eta heltzen naiz horretara, eta horrekin esan nahi dut, naiz eta irekia izan, edo nik irekitasun hori ezagutu, mantentzen dira eta garantzia daukate ohiturak eta tradizioak eta bizirik diraute. Orduan, Frankfurt zubi askotako hiria da, eta zubia hori guruzatu nintzen, eta ju nintzen beste leku batzuetara bizitzera, eta bidai batzuk egin ditut bizitzan, bizi nintzen Madrilen, bizi nintzen Pauen, bizi nintzen Parisen, eta hainbat bueltak eman ditut bizitzan, espetxe batzuk ere ezagutu nituen, Frantzian eta Espainian, eta gero aterrizatu nintzen Euskal Herrian. Eta orduan Euskal Herrian hasi nintzen lana bilatzen eta nire lekua bilatzen, eta garai batean itzulpenak egin nituen, literatur itzulpenak, euskal literatura alemanera itzultzen, esateko euskera ikasi nuen bidai hoietan, eta hor egon nintzen leku batzuetan, espetxean besteak beste. Eta dun Euskal Herriara etorri nintzenean, euskera banekin, eta hasi nintzen literatura itzultzen, eta beste lan batzuk ere egiten, eta gero sortu zen Banaiz Bagara elkartea, etorkinekin lan egiteko. Hortik pentsa daiteke, ni Europara naiz, herri haundi eta garantzitsu batetik nator, eta agian horregatik erresa naukan euskera banekin, hemengo familia bikotea neukan, eta igual hortik errestasun asko izan nuen ni hemengo gizartean aterrizatzeko, baina esan aldizuet ez da horrela izan, eta agian esperientzia hortik ere sortu da Banaiz Bagara elkartea, eta etorkinekin sentitzen dudan hurbiltasuna eta egiten dudan lana. Zen ez da erresa izan nolabait nik bikote presente ez nuelako, bikotea ere espetxean zegoen, ni hemen bakarrik bizi nintzen, nire semearekin, eta naiz eta euskera hitz egin, euskera arraroa hitz egin nun, eta nik adibez guraso elkartean, guraso taldean egon nintzen arraro hitz egiten duena, eta euskeraz hitz egiten duena, zen ni erderaz hitz egingo banu, igual askoz gehiago nire paper hori beteko nun, atzarritar bat hemen bizi da erderaz hitz egiten du. Baina atzarritar bat euskeraz hitz egiten du, naiz eta jende asko hori txalotu, ala ergero eguneroko bizitzan zara nolabait arraroa dena. Eta beste aldetik emakume bat
bakarrik bizitzen den emakume bat, ere, ez dauka bat erresa, ez da lana begira, lan jarduera, lan eguna betetzeko seme batekin, baina ere sozialki emakume bakarra atzerritarra, are gutxiago Baskari, afari, beste kuadriako jarduera juteko. Orduan, hortik bilatu nuen nire lekua Euskal Herrian, baldintza horiekin, eta hainbat Euskal Herri topatu ditut, eta noski hainbat Euskal Herri daude, urbanoa, rurala, intelektuala, herrikoia, ezkertiara, eskuindarra, eta euskalduna, erdalduna ere bai. Eta dun bilatu nun nire lekua, eta bilatu nun identitatea, eta igual nolabait biakera hortik atera nuen konklusioa aurreratuko dutzen, normalean itzalitan konklusioa bukaeran esaten da. Pentsatu igual ez da gaizki hasieran izatea edo erdian izatea, eta nire konklusioa izan da eta da, kasuntan amets arzaiu zen hitzakin, herri hau euskeraz pentsatuko dugu edo ez da izango. Zerren hor elementu, benetako gizarte elementu edo nortasun elementu irudikatu egin behar da. Irudikatu egin behar da elementu guzti horiekin, ez da euskaldun komunitate bakar bat, ez da nortasun bakar bat, baina irudikapena beharrezkoa da, irudikapenaren nahia, eta irudikapen euskeraz izatea da herriari nortasuna ematen duena, edo euskal herriari egiten duena. Zein dira, edo nola egin irudikapen hori, irudikapena egin behar da haundi, nire ustez, edo ez txikitasunetatik, baina autoestimaz eta sentitze edo legitimitatea sentitzeatik. Hala ere, euskaldunak eta hori ikasi dut eta ezagutu dut nire bizitza hemen bitartez, zapalduen historia daukate eta zapalduen historian bitartez bizirik irauteko beharrezkoa ziren kaskarra horiek, babesteko eta bizirik irauteko eta kultura mantentzeko eta hizkuntza mantentzeko. Eta hori guztiz ulergarria da eta legitimoa da guztiz, eta gainera hori aukera eman zuen herria bizirik irauteko edo hiria egoteko gaur egun dagoen moduan eta aurrera egin ahal izateko. Baina gizarte guztiak prozesu edo garapen bat dute, eta garapena behar dute beti, ezin da atzera begira gelditu, ezin da betiko nortasun batean bizi, baizik eta nortasunak aldatzen dira, ohiturak aldatzen dira, tradizioak aldatzen dira, nortasun elementuak aldatzen dira, balio ez duena bota egin behar da, hori justo genero ikuspegitik gauza oso garrantzitsua da, religio ikuspegitik adibidez ere, gauza asko beste garai batekoak dira, eta beste nortasun berriak landu behar dira, baina nortasun berriak lantzeko
ireki egin behar da kaskara, eta barruan dagoena atera, eta barruan dagoena nolabait erakutsi eta konpartitu. Horregatik okurritu zitzaidan metafora hori jarrena, eta behin kaskara ireki eta barruan dagoena atera, aukera ematen du hainbat plater osatzeko. Hainbat beste osagai batzuekin nahasteko eta elkarrekin zerbait berria sortzeko. Orduan, nola sortu elkarrekin zerbait berri? Hitz eginez edo elkartuz. Elkarrekin komunikatzearen bitartez eta elkarrekin ezagutzearen bitartez bertakoak, kanpotarrak, gizonak, emakumeak, zaharrak, gazteak, denak ez bat izatea, baizik eta askoen identitatean artean irudikapen hori egitea, baina hori egin alizateko ezagutu egin behar da elkar, hitz egin behar da elkar, elkartu egin behar da, eta hortik iristen dira elementuak gero ikusteko norantzkoaz, eta nola irudikatuko dugu Euskal Herriaren nortasun hori, eta nola lortuko dugu nortasun hori euskeraz irudikatzea guztien artean, eta euskeraz pentsatze hori ere beltza izatea, edo horia izatea, edo hainbat kolore, ideia, ideologia, kultura eta bar izatea. Horregatik ekarri dut irudi hau, nahiko ezaguna da, baina hala ere pentsatu dut balio du pixkat hori irudikatzeko, nire ustez euskaldunak dira hemen eskubian, ezkerrean ikusten den irudikoak, ezkerreko erudian ezkerrean daudenak, askoz handiagoak dira euskaldunak, besteak baino kanpotik etortzen, edo beste arrazoi batzuengatik ahultasunak dituztenak, baina garrantzitsua da berdin izateko hankak lurrean eta norberak bere dimentsioaz arro izatea eta kontziente izatea. Naiz eta gu gara haundiak, edo igual sustrai gehienak daukagunak hemen euskaldunak, eta jende asko behar du, edo beste komunitate batzuk behar dituzte aulkitxoak, denak maila berdinetara iristea. Eta orduan, hizkuntzan ere da bi aldetako prozesua, eta bi aldetako ekarpena behar ditu. Eta, egal, esango dut nola edo nire ustez zer esango nuke hizkuntzaren aldetik nola iritsi ara, eta askotan esaten da kanpoko pertsona bati, edo euskera ez dakin pertsona bati berdin du kanpoko bertako, ikasi euskera mundu bat aukituko duzu, edo oso liluratuko eta geratuko zara, edo integratuko zara, edo zerbait berezi marrabioso zuretzat, baina nik igual, eta nik hori esan nun askotan, edo esaten dut oso gauza bizitza berasteko, baina
Hala ere, nik uste hori da bakoitzaren erabakia. Ba, hemen bizi dena erabakia aldu euskara ikasi nahi du, edo ez du ikasi nahi, edo nola bizi nahi du bere etxean, edo bere lekuan. Baina gaur egun esango nuke ikasi euskerak, kanpotik etortzen denari ikasi euskera hemengo hiztun guztien errespetua erakusteko edo errespetatzeko zeren zuk ikasten ez duzu eta hori ez du izan behar euskaldun petu izateko ez, baina zu kalean edo zein lekutan euskeraz hitz egiten duenari ez baduzu zuk euskeraz erantzuten hori da pertsona horren hizkuntza eskubidea du nortasuna ez errespetatzea. Eta zuk ikasi behar duzuna pertsona horrekin euskeraz hitz egin ahal izateko. Baina aldi berean euskaldunak ere berdin ireki behar du edo berdin ikasi behar du eta ikasi behar du norberak bere hizkuntza konpartitzea bestekin. Zeren esatea zuk ikasi euskera nirekin hitz egiteko baina nik bitartean erderaz hitz egingo dizut, baita ere geratzea kaskaren barruan eta ez irekitzean norberak ere bere jarrera esateko ni jaitsiko naiz, ni izan nahi dut zure parean eta ni saiatuko naiz zurekin hitz egiten naiz eta esaldi bat ulertzeko 3 minutu behar dut edo ezin dut nik hitz egin nire betiko moduan edo nire betiko jergan, baizik eta nik nahi dut zuk nire afaretara etortzea edo nik nahi dut zurekin kalean elkartzea eta horregatik nik saiatzen nahi zure hizkuntzak edo nire hizkuntza komunitatekoa izatea eta ni nahi dut nire hizkuntza zurekin konpartitu. Eta zentzu horretan nik uste dut elkarrekin euskeraz bizitzea eta elkarrekin Euskal Herria euskeraz irudikatzea behar dira bi jarrera horiek, bi aldetatik eta gero horrekin lortuko dugu halako emaitza bat edo hori espero dut Euskal Herria hainbat kolore, forma eta jende mota artean. Eta hori izan da nik esan nahi nuena. Oso ondo. Bueno, eskerrik asko, Petra, interesgarria, bizi bilbidea. Orain, Tarana Karinen txanda da. Bueno, Tarana Karin Azerbaijandarra da, euskalduna eta euskal herritarra. Badira 12 urte Euskal Herrira etorri zela, 15. Denbora azkar pasatzen da. Eta, oso sarrazakerian egiten du lan, baina gaur dator Anaiur izeneko elkartearen ordezkari gisa, eta Anaiur da emakume elkarte bat berak gidatzen duena, edo bere ekimenez sortu dena. Eta, Petrak bezala, nolabait bere bizi bilbidea, eta bere lana, eta bere pentsamendua gertuko dugu. Egun on guztioi. Berez hori eskertuko dizuet, gonbidatzegatik eta gure esperientzia ezagutzeko nahiagatik. Eta personalki pentsatzen dut oso importantia da horrelako lekuak eta aukerak beharrezko dielako gizarte aniztasun batean.
Agian, gaia ikusita, hiru hitz hauek nola nire bizitzan gurutzatzen, tokatzen puntu baten diela analizatzeko garaian konturatu nintzen, bizitza osoan daude batera joten dien hiru gauzak, agian momentu batzuetan bestetan baino gehiago gurutzatzen diela, baina gaur egungo nire iritsiak azaldu baino lehen nahi nun pixkat nirekin bidaiatzeko, nondik etortzen dira eta nola sortzen ziren, eta nire identitatea, ala nire bizitako esperientzia. Ni beraz, esan duen bezala, Azerbaijanen jaio nintzen, pasatzen badeu, mapa ikusteko pixkat nongoa, duela, ni iristekoan duela 15 urte, esatekoan Azerbaijangoa naizela, bigarren galdera zan beti ez, nongo dago hori, eta gaur egun gutxiago, ala batzutan agian lotxa ematen die galdetzea, eta ez diate galdetzen, baina ni bigarren erantzuna ematen diet, Iranen iparralden eta Rusiaren hegoalden eta pixka kokatzen dute, Kaukasen dago, eta ni beraz jaiotako nago provintzia txiki baten, Iran eta Turkia jankin muga daukan, ez? Jartzen du, hemen, hau da, eta, txori bezala ematen du gure mapa, eta justo izatxan gaude. Eta leku hori, niretzako, nire sustraiak, nire dana handago. Nire familia guztia ama eta aita aldetik, beraz, iaia familiako kanpon dago ni bakarra eta nire anaiagia. Familia osoan daukagu, eta niretzako nire jatorria izatekoan hori da. Baina bizitzagatik, leku askotan bizi nintzen, baina nire sustraiak handik etortzen dira, eta gainera nire irri hau, banatuta dago, Rusia eta Iranen artean bere garaian historioki, eta nire aitonaren familia erdia Iran aldean dago. Julfa dago bi Julfa mapan, da Iranekoa eta guria. Baina, hori da historia eta geografieko lekua. Generoa hizkuntza eta jatorria sustatzen, azten dan lekuan etzako, beraz, lehenengoa eta oso importantia da familia, ez, umea jaiotzekoan. Jaiotako lekua, bizitako lekua, hango ohiturak oso papera importantia dituzten nietzako. Nolabait, etxe bat bezala pentsatzen badugu pertsona, base hori, zementuak jartzen duen gauzak, dira familia, eta familia lehenengo filakoa ez, aita ama, anai arrebak eta hori. Eta bizitako lekuak. Gaur egon adibidez jatortako lekua izaten baduzuen nire memorian ditugun gauzak etortzen dira. Ez da gaur egun ni juten naizenak eta ez dut aurkitzen, ez? Ni pentsamenduan ditudan lekuak. Eta lehenengo momentutik ere bai jaiotako lekutan eta jaiotako momentutik azten da guraso aldetikan eta familia aldetikan ere bai sortzen entidade etnikoa bezala, ez? Ohitura, zure hizkuntza hau da, gure ohiturak horrelakoak dira, emakumea horrela izan behar dala, eta funtzio txikitatik ematen, gizarte ustet guztitan dagoen bezala, ni horrela gogoratzen dut. Eta hizkuntza ere bai, batera dejoa, nire familian, nire hizkuntza beraz, da azeri, Turkiar familiako hizkuntza taldetik dator, hori altaietik etortzen da, agian, historia eta dakitenak, unek ekortzen dute Europaren gan, eta Turkia arte bakarrik iristen dielako, Turkia arte daukagu hizkuntza antzekoak, eta Azerbaijan hizkuntza, eta talde honeko hizkuntza. Beraz, munduan, hizkuntza minoritarioaren arteko zerrendan dagoela. Eta gainera, ni bizitan provintzian, kapitalen baino pixka ezberdina hitz egiten da, ni batzutan izaten dut, ni nire herriko andaluza naiz, pixkat azentua dit ezberdina suabiaga hitz egiten dugulako, nabaritzen da, gure lekukoa, juten bana ez dakit, estatu batuetara, nire herriko jendeekin hitz egitekoan, nabaritzen dute, hori berestasuna hori, txikitatik sartzen zaigute nolabait, eta guain arte mantentzen dut, eta gainera nire seme alabakin jarraitzen dut, mota honako nire hizkuntzaz
Ez egiten, gero seme-alabak agian zaitasuna daukate kapitaleko norbait argi eta garbi ulertzeko, ez? Dakitelako bakarrik nire motako. Baina txikitatik hori, ez? Barneratzen dizute, hau da zure identitate etnikoa, eta gauz guztik batera dihoazte, ez? Etnikoa honetan. Eta gurasoain papera oso importantia da, hizkuntza aldetikan, behain, formakuntza, ezikidetza, nolabait izatea, papera importantia ditu, zure identitatuko sortzeko garaian, hizkuntza babesteko garaian ere bai, adibidez nire aitaren lanengatik jun behar ginen Petraren herrira bizitzera urte batzuk, nire haurtzaroko epe nahiko potentia han pasazan, 5-6 urtetik aurrera, baina han ere egon nire gurasoekin betiko ohitura da familian gure hizkuntza hori mantentzen dugula. Ez zegoen, adibidez hemen ikusten dut askotan nolabait umeak derrigorrizten dute, ez? Nire seme-alabak ere etortzen dira, ama, patioan ez digute usten beste hizkuntzetan hitz egiten, bakarrik euskeraz hitz egiten dute, ez? Nolabait, inposizio hori nabaritzen da, hori badakit beste arrazoiak dituela, baina gure familian zen naturaltasunaekin, beti, gurasoak baldin badute, gure hizkuntza handago, ez? Eta gurasoaren eredua, hau babesteko, mantentzeko garaian oso importantia zen enietzako, eta uste dut familia askotan hori pasatuko da, eta genero, eta genero ereduak ere bai argi. Almainian biziarren, genero ereduak ziren herrikoak, eta gainera gure probintziako ereduak, ez ziren, baina gero jun ziren hori aldatzen. Eta handik azten da, bakoitzaren, nire mundua nolabait sortzen, ez? Eredu honekin, babesa honekin, dana guztiak, azten da. Bakarrik hemendik aipatzeko gu kanpoan bizi ginenean, eta hori gaur egun heldua bezala asko baloratzen dut, hainbeste herriko lehen Petra ere aipatu du, gizarte inguru anitz batean bizitzea, abentaia oso importante iman zidan, geroko nire bizitzako arlo askotan, jatorri ezberdineko jendiekin harreman sortzeko garaian, bizitzeko garaian, ez nun, eta gaur eta inoiz ez dut hori egingo, bere jatorria, bere personalidadiaren aurrean inoiz jartzen, ez? Niretzako zan, ez dakit, lagun bat, eta lagun bat, ez zan betakoa, hemengoa, hori txikitatik ez neukan, honekin hasi nintzen, eta hori uste tresna oso importantia zan niretzako, eta gaur egun adibidez gizartu honetan, 15 urte daramazkit, eta gainera ama naiz, eta eskolako arlotan nahiko mohitzen naiz, eta lanengatik ere bai, eskolako taldiak ikusten ditut, aritzen nauten egoerak dira guraso batzuk, lehen aipatu dute eskola publikoan anistasun gehiago dagoela, eskola batzuetan ez dago ez da anistasunik, bakarrik bertakoak daude, eta gainera gurasoak saiatzen ari diela, bere umeak, seme-alabak jutia bakarrik aria, eta aritzen daukazu horrelako aukera oso importantia, tresna oso behaintzako bizitzarako, eta gainera saiatz babesten duzua hainbeste, ez? Hori aritzen dit, eta gainera eskola publikoan batzutan iritsi oso nolabait izatea itxusien agertzen diela, jatorri ezberdinako umeak handaude, eta pixkat hori ez, negatiboa ikusten dela, eta niretzako justu alderantziz dela, ez? Da tresna oso ona, umeak, gazteak, horrelako arlotan hasi eta horrelako tresna eukitzea, ez? Gaur egun mundu globalizatutu honetan, ez dakigu non bukatuko dute gure seme-alabak ikasten, bizitzen, bikotia eukitzen, eta horrelako tresnak txikitatik eman behar zaiela, eta niretzat behintzat zan oso importantia gaurko eguneko eta erabiltzeko, ez? Horrelako txikitatik ikasitako gauza. Gero, familia partez, gizartean dauden arauak, tradizioak eta
oso importantia da, hiru gai hauek definitzeko, ez? Hizkuntzako ohiturak beti izaten dira familiaekin, zure herriaekin, jatorriaekin lotutako oso finkatuta geratzen dienak, txikitatik ikasitakoak, eta gizarteko mugak, gizarte jartzen dizun limiteak, ez? Nau, hori oso argi ikusten dut, nire herria adibidez voltatzekoan, han bizidien nire adeinako gazteak, lehengusuak, familiakoak, nolakoa daude, ez? Hango gizarteko mugak jarri zaielako, eta gainera beste aukerarik ez diotela ematen, eta ez daukate aukerik ez da ezagutzeko askotan, ez egoera berdinean nola konportatzeko badaukaten, bakarrik badakite, ezin dula egin eta ezin dula egin. Emakume bezala askotan, ez? Limite, gizonezkoak baino askoz gehiago eukitzen ditugu, eta gure gizartean gaur egun emakumeen mugak badakigu erlijioekin askotan lortzen dutela, eta gure patriarkatuan baitik religiotik pasatzen da askotan. Eta emakumeen papera txikitatik ematen dizute funtzio hau da, adein honetan hauen behar dezu, ikasi, gero eskondu eta gero umeak euki, eta ikasitako diploma hori kuadro bat bezala paretan euki, ez? Askotan horrelako paperek ematen dizute, eta hori han ikusita daukazu, baina gero kanpotik eta urtea pasata hori joten zea aldatzen, baina finkatzen duten identidadea eta paperak hori izaten dira. Handik kanpora ateratzen bazia, raroa, diferentia, edozein gauza. Eta pertsonaren egoera, identitatearen askatasun hori, nahi duzu moduan egoteko, pentsatzeko, hori asko limitatzen dute horrelako arauak, ohiturak, tradizioak deitzen dutenak, beti nolabait estankatuta geratzen zia leku berberan, ez? Ez dago evoluziorik. Eta ni ustez oso importantia da identitadi bere nolabait lehioak irikitzea eta txori bezala, ez? Nahi duen lekura jun eta nahi duen adarran geratzeko. Hori eredu oso garbi daukat, gainera uste nire semalabakien asko ikasedet bizitzan, eta gai honetan ere bai, nire semalabak abizena Aranburu dituzte, euskaldunak dira. Eta bete galdetzen diate hori, eta zer dira, Azerbaijandarrak, euskaldunak, eta nire izaten dut, ez, behaik dira, en plan, ez dute behar etiketa jarri, ez, 150, ez da merkantzia, eta ez da nire jarraipena, ez da bere aitaren jarraipena, ez da. Dira, pertsona bere identitate berriekin, behaik aukeratuko dute, 150 hartzen badute, 150, ez dute, ez da beste irrigarren zerbait hartuko dute. Hori, libertate hori, askatasun hori emateko oso importantia da, eta gainera gizarte honetan, bikote nahaztuta dauden lekutan, identitate berriak sortzen diela. Eta gizarte hortarako prest egon behar geha, onartzea, bakoitza dagoen bezala onartzea. Zu euskalduna, ze txapela eramaten baduzu, euskalduna, makaio gustatzen baza, eta ez bazaizu gustatzen, ezia? Eta pixkatu hori ez, etiketa jartzea, eta nire galdetzen, eta Azerbaijangoak zu bezala, ez, Azerbaijangoak behatze milioi gaude, behatze milioi eredu dituzu Azerbaijandar izateko mota, ez? Eta euskaldunak horrela berdin, eta ni lehentik oina etorre baino lehen, interneten iritxe batzuk irakurri nun euskaldunei buruz, pixkatore, prekupazioekin etorren nintzen, kaletan hemen pistolaken ibiltzen diela, hiltzen dutela, esan dut, lagun batzuk nituen, eta esan dut, no me metas en líos, ni han lasai bizi nahi dut. Horrelako iritxe kanpotik daude, eta kanpotik ez, Madrid juten bazia, eta Burgos ere bai. Baina barnetik ezagutzeko garaian, eta bat da Lorea, Maite, Juan, Pedro, eta dia pertsona ezberdinak, bakoitze bere gu bezala, motxila eta esperientziak ekin, ez? Eta hori, identitate berriak
ez dugu behar etiketatu, horrelako izan behar dela, ama horrela dauka, horrela, ezke, identitate berriak nahi duen moduan izan behar diela, eta ez hori, etiketatu gabe, motza izateko. Eta gauz guzti hauek pixkat analizatu ondoren, ja, imigrazioko etapan, nola bizi nintzen, ez? Bueno, gizarte honetan eta guztitan, tamalez, emakume izatea ja dauka bere, ez? Pixua, zaitasunak eta hori, gainera itortzen zia, leku ez ezagun batetik, bai, lehen aipatutan bezala, jende asko ezekiten ez non zegoen, non dago nire herria, da pixka dientintzako apartatzeko, agian horregatik gauz askotan ibiltzen naiz hori solitarioa bezala, ez daukat nire komunidade asko, hasieran ezagutzen nautenean, pentsatu dute arabiarra naizela, ezatekoan ez naiz marrokiarra, ez daukat ezer ikusirik eskultura, ez tradizioarekin, bakarrik religioko lotura daukagu, nolabait, gertutasuna, baina bestela ez. Eta jendia juten da hori, distantzia ez, baina hasieratik hori, pixkat hori jartzen, bai, nolabait, urrun egoten. Eta gero, ama izatea, zaitasunak ere ematen dizu, lan aldetikan, korrika gora eta bera, baina uste guztiek bezala, baina askotan konparatzen ditut ez, bertako ezatea, nire egoera berdina, baina bertako eta kanpokoak, eta aukera berdinak ez zaigu balio. Aukera bakoitzak dituzte bere biharrak, eta bihar hori kubritzeko aukerak izan behar diela ematen dutenak, ez? Gizarte zerbitzura, ez dakit, elkarte batera hurbiltzen bazia, bai, ezke guztiei horrela balio zaie, nire ez zait bali, eta ni bezala beste emakume, taldeen ezagutzen ditut, ez? Tolosan daukadan talde emakume honetan, gainera askok, algeienok kanpotarrakia, eta egoerak ezberdinak dira, eta aukera ematea bakarrik ez da soluzioa. Eta gainera, gehitzen zaio zaitasuna erreligioongatik, azken urte pare bat, 3 urtetan, dakigu munduan dagoen egoerangatik, juntzaigu pixkat gaia tentsio jartzen, eta askotan gainera esaten diete, zu duzu ematen musulmana ziala, eta nolakoa da musulmana, nola izan behar da, ez? Pentsatzen dute, hori, etnikoki generalizatuta izan dagoen bezala, religiotan ere bai praktika erberdina izaten dira. Hemen gehien bat ezagutzen den kultura da marrokiarra, ala Magrebeko gertutasuna dagoelako eta imigrazioa asko zaharrago dagoelako, baina islama bizitzuko modua musulman bakoitzaen modu bezala kopuruan dago, ez? Musulman bakoitzen nahi duen moduan bizitzen da. Horregatik aurriritxiak hori apurtzea, aldatzea, kentzea ere bai, ni importantzia ematen dut gure lana da ere bai, kanpotarrak bezala, baina bertakoak ere bai, nolabait ulertzeko irikita utzi behar dute behain, dakit, behintzat belarriak entzuteko eta begiak irikita euki eta ikusteko. Eta ja pasatzen bagia feminismoko gaian eta horrelako arlotan agertzen banaiz, oain bai, ez da hain ezto, ez? Ohituta nago, baina hasieran zan nahiko hori, zapiekin eta ze egiten duzu hemen, ez? Feminismo beti, uste dut lehengo aipa dute, beti dago hemen ohitutakoa, hori, txuria oksidentala eta hizkuntza eta askotan euskalduna, eta hori aldatu joan behar dela, gizartua berriz aldatu dela, aldatzen ari dela, anistasuna eskerrak daukagula, eta hori ere bai agertu behar da feminismoko mugimenduan, bai emakume borroka da, bai guztien borroka da, baina bakoitza daukagu gure hori, oztopoak, gure zaitasunak,
Eta hori ere bai kontuan hartu behar dela borroko honen, borrokarren zerrendan, ez? Egon behar garela emakumeak bezala, bueno, ni musulmana ezelako, baina beste kulturako emakumeak daudela, eta bakoitza bere hori. Patriarkatuekin etortzen da, eta honen aurka borroka, bakoitzako borroka bihurtzen da. Hizkuntza aldetikan, imigrazioko etapan, niretzako oso importante zen, porque iritsi nintzen, hemengo bi hizkuntza jakin gabe, eta hasierako hilabete batzuk zien nahiko zailak, harremana sortzeko, eta hitz egiteko, eta beharra basikoa delako, ez, hizkuntza jakitea. Eta gero, nabaritu dut, zer ematen ditez hizkuntza jakiteak hasieran erdera, harremana sortzekoan, ulertzeko garaian, ohiturak, nola funtzionatzen den gauzak, zegatik azte burruro daukagu jaiak, ez dakit, edozein gauza, baina gero euskeraekin biharra sentitu nun, seme alaben eskolaengatik, gaia honetan egon nahi dutalako beti, eta gero ikusi dut euskera ate asko ireki zidan, jendearen bertakoen hurbiltasuna sentitzeko garaian ere bai, eta ez dakit, agian respetu hori ez, egindula, eta jende asko harritzen diela, ikasi duzula esan dut edozein hizkuntza bezala. Hemen bizi eta txinatarrez hitz egiten duten jende ezagutzen ditut, bakarrik akademian ikasi dula, eta hemen bizi eta kalean hitz egiten duen hizkuntza ez jakitea, eta como, eta pixkal, ilogikoa, eta askotan ez alde oso, daukatzuet letra hemen idatzita, esaten dute, hemen, 50 urte bizi dion pertsonak, ez dute hitz egiten eta zuek hitz egiten duzu, behak ez du nahi, hori da bere erabakia. Horregatik, hori pixkat ere aritzen zait, hemen 50 bizi dien, eta ezagutu nuen pertsona batzuk, Tolosan bizi zienak, eta ez dute ez da egun honezaten, niretzako, ez dakit, nire herrian horrelako jende ez daude, nire herriko 98 ez egiten dugu gure hizkuntza, Batasun Sovietiko garaian eduki dugu hegemonia dominantzia hori ez, Rusiarroko, baina hala ere, garai hartan eskola guztiek gure hizkuntza zan, literatura, mediok, hori gure, ez dakit, gure identitatea da ez, hizkuntza hori eukitzea. Baina horregatik nire esatekoan, uste zurekin egon nintzen ere bai, eta lagun batzuekin zeitekoan, esaten diate zu euskalduna zarela, niri. Ni lotzen dut beti hizkuntza identitate etnikoaekin. Izan behar naiz hemen jaiutakoa, ez dakit, 7 abizen euskaldunaekin, esatea ez euskalduna, eta gainera euskera, jakin behar dut, hori, nire formula hori da, ez? Ni euskera dakidan pertsona naiz. Euskalduna izatea da hemen jaio, abizenak euki, txapela eraman, eta makaio gustatu behar zaizula, hori bete behar dituzu, ez? Beak esaten du ez, euskalduna naizela, ala ere, baina, hori da bakoitzaren ikuspuntua, ez? Ni uste pertsona bakoitza jaioetatik, eta astekoan gure burun, bihotzan ere bai leku bat eukitzen dugu, gure lekuaz, guria sentitzen duguna, identifikatzen garena, ni lehen mapa irakutsi zuen leku hori nirea dela, daramazkit ez dakit, 30 igual urte handik kanpo bizitzen, 5 urte 6 urtekin atera nintzen handik, baina hori da nirea. Eta euskalduna izatien nietzako hori da, ni bizitzen naiz, azken 10 urte Tolosan, esaten dut Tolosarra naizela, Tolosarra baina non jaiotakoa, ez? Beti, galdera, bigarrena etortzen da hori. Ez naiz sentituko euskalduna, etxe egiten dut, erabiltzen dut, eta gainera euskal kultura, ohiturak ja, juten naiz pixka bat inpapatzen, ez? Moztu behar dut, bale. Baina hori da ez, euskalduna izatean nietzako
da hori sentitzea. Euskara hitz egitekoan emozioak sartu behar diela. Bai? Eta ni ez dakit, hori ez dut horrela ikusten. Bueno, lehen aipatu dut, estereotipoak emakumea bezala eta gainera musulmana izatekoan, pues nola afektatzen zaigu eguneko bizitzan, ez dakit, arlo guztitan, ama bezala, lankide bezala, kuadrian sartzeko bezala, oraindik ez daukat, hasi que agian 30. urtean, pues zerbait ez, baina zaila da, lagun asko ditut, baina taldeak beti ez zaude, hori uste dut askotan entzunda daukazue. Eta ohituraren desberdintasunak, ohiturak hemengoak ezagutzen dudalako, ez zaitain beste txokatzen. Baina, elementala, etxera sartzekoan zapatiak ezkentzien niretzako zan, hasieran, esa gente, zeiten dute ez, gure, falta respeto falta. Baina, bueno, eta ezberdintasua juten ziak denboraikin, nolabait, horreka hori ulertzeko momentu, horreka lortzen denboraikin. Eta gero beste taldeen artean ere bain, lehen aipatu dut nire komunitate asko ez dago hemen, beraz, zatu maien 200-300 pertsona gaudela, eta gainera Euskal Herrian oso gutxi, eta horregatik beste jatorritako imigrantiekin ez dutelako ezagutzen zure herria, zure nondik zatoz eta hori, nolabait ritxazo hori ikusten duzu eta diskriminazioa, gainera goitik bera batzuk, ez? Jatorri batzuk goitik bera begiratzen dute. Gero, barneko komunidadeko presioa egoten da, nire kasuan ez dagoen beste, baina marrokiar taldetan asko ikusten da, emakumeko barneko presioa nola dago, bakoitza ezin du nahi duen moduan bizi, hango ohiturak hemen aplikatzen dutelako, eta imigrazioko prozesua, badakigu etapak dituela, azteko momentuan ezagutzea, gero adaptatzea eta hori, eta nire oaingo etapa da ez bertako, ez hango eta ez inongo. Ja, aria juten naiz, ezberdina pintxatzen dut, hemen ez dut, usted, berdina pintxatuko, eta esan dut, ez naiz inongo. Ni naiz, eta nire burua naiz, eta ez, da, bizitzan bizi dudan gauz guztitik nolabait pixka juteko isten guztiko nik erabiliko dudan gai izateko erabiltzeko gai izateko dudan gauzak hartzea, erabiltzea balorea, balori guztiak usteet gizarti guztian berdinak direla, balore hori mantentzea eta transmititzea nire seme alabei, eta bizitzen dudan bezala, tokatzen zaidan bezala bizitzea, ez? Gaur hemen nago, Euskal Herritarra naiz, saiatzen ari naiz gizartean daukadan aulkia hori okupatzea, parte hartzea, eta aldudan gehien oberena ematea, eta ikastea ere bai. Hori oso importantia da, jun eta ikasi, ikusi eta ikasi, eta gizarte honetan aukera oso ona eukidet, munduko hainbeste lekutan jaiotako kulturaren, religioaren, kolorearen ordezkariak ezagutzea. Hori nietzako bizitza oso tresna oso giltza oso importantia da, eta uste dut horrela nolabait gure seme-alabei transmitutu behar dugula, mundua anistasuna dela, mugak politikariaren aldetik jarrita daude, eta etnikoki ere bai banatuta gaude politikoren aldetik, baina pertsona bezala, uste dut behar berdinak, keska berdinak eta ilusio berdinak ditugu. Eta juteko uste dut, aserretzen ari dala, moztuko dut, esaldi bat jarri dut nire, esango dut, nire hizkuntzaz.
ana dilzit bir halk yok olar. Hizkuntzarik gabe, ama hizkuntzarik gabe ez dago herririk. Hori da ez hizkuntza babesteko nolabait klabia, bakoitza hori hizkuntza babesteko, baina ez du nahi hau babesteko garaian, momentuan, bestiak aplastatu ala ez respetu falta egin behar diogula. Pues ez da, uste dut, eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko Tarana. Orain egingo deu tarte bat, ordurditxo bat kafe hartzeko, eta gero bigarren txanda. Joan galderak pentsatzen, nik uste badagoela zer galdetua, postitak hor nun bai badaude, ne baduzue kafearekin batera hartu eta pasa.